Koldo Izagirrek eta Jose Luis Zabalak Txillardegik hainbat aldizkaritan argitara emandako kronikak bildu dituzte liburu batean. Kronikak jarri diote izena bildumari eta Susa argitaletxearekin argitaratu dute. Azaldu dutenez, liburu honetan irakurleak munduari ia bira ematen dio Txillardegiren laguntzarekin. Liburu honen lehenengo ernamuina izan zen Txillardegi elkarteak Koldo Izagirreri egindako komentario bat edo eskari bat, alegia heriotzaren 10. urteurrenean, Txillardegiren heriotzaren 10. urteurrenean, zerbait argitaratzea edo zerbait prestatzea ikusten zuen. Eta hor Koldok ez zuen dudarik izan, ideia ona izan zitekela Txillardegik hainbat aldizkaritan, idatzitako kronikak berreskuratzea eta liburu bat osatzea hoiekin. Koldo niregana jo zuen, bide horretan laguntzera. Laguntzera, batetik, bion artean komentatzeko ze kronika sartu, nola eman argitara, eta bestetik, Txillardegiren testu horiek, urte batzuk badituztenak, gaur egungo euskarara ekartzeko. Liburua badauka adenda bat, gehigarri bat, eta gehigarri horrek erakusten du Euskaldunon egunkarian, orain dela 15 urte argitaratutako reportaje bat, erakusten duena Txillardegi Leturiaren egunkari ezkutua novela idatzi zuen lekura bueltatzen. Ferrolen soldaduzka egin zuen barrakoietara. Orduan, liburuak hori jasotzen du, Txillardegiren kronikak, eta interesgarria da ikustea beti militante moduan edo euskaltzale eta abertzale sendo eta radikal moduan ikusi dugun pertsona hori beste ikuspuntu batetik, oso irakurleari gertutasuna transmititzen den ikuspuntu batetik, beti jakin-min handi batekin denari buruz jakin nahian eta beti espiritu ireki batekin, eta bidaiatzen Norvegiara, Aidajora, Los Angelesera, Galiziara, Andorrara, Siuxei buruz hitz egiten, oso lagun honak egiten ditu Galesen. Iaia esan daiteke munduari bira ematen diola irakurleak Txillardegiren laguntzarekin, eta oso laguntza estimagarria da, oso humanoa, oso gertukoa, beti apaltasunez, eta bidaiatzeko modu bat izan daiteke liburu hau, Txillardegiren batera oso konpainia noblean esango nuke. Liburuaren hitzaurrea ere Koldok eta biok idatzi dugu, bion artean elkarlanean, berak proposatu zian bion artean idaztea eta ni pentsatu nun zailengo zitzaidala, baina azkenean nahikoa izan zen esatea ezinezkoa izango zala gero egiteko, eta lortu genuen bion artean idaztea hitzaurrea. Hitzaurre horretan agertzen da ideia bada turismoarena, gaur egun eztabaida asko eztabaidatzen da turismoari buruz, erran turista, erran bidaiaria eta bar, Txillardegiren bidaietan ez da noski turista, gaur egun turista esaterakoan burura etortzen zaiguna, hau da nolabait, paisaiaz, edo gastronomiaz gozatzera doan persona bat, baizik eta jakin-min ikaragarri batez bidaiatzen duen persona bat. Baina behar bada turismoaren ikuspegi hori berreskuratu beharko genuke, Norberaren kezkak eta gizakiaren betiko kezkei buruzko galderak egiten dituen bidaiari bat, hori da Txillardegi. Gizakiari dagokion guztia interesatzen zaio, eta bere bidaietan interes hori dago beti. Eta hori da berak egiten duen turismoa, eta liburu honek irakurleari eskaintzen dion turismoa ere bai.